Eskerrik asko da, noi, etortzeagatik, gazte jendia, animatu zaigu, gurasuak ere bai, batzuk. Sondo, bueno, badakizue, saio hau noauak antolatu dula, kulturaldiaren baitan, eta saiatzen gera azkeneko urtetan, euskal munduan, zuentzat, erreferentziak, edo guretzat erreferentziak dian pertsonak ekartzen, pertsonak batez ere, erreferentziak sortzeko euskeraz baitare. Guretzat garrantzitsua da, gazte jendearekin ere, eta ezain gazteekin ere lan hau egitea, eta gaur, hirukote luxuzko, hirukote badaukagu, ezautuko itxuse, baino, aurkeztu. Hemen daukatena, erdiko hori, nola izena du erdiko horrek? Apa! Abizen da guzti gaina, Hoxe. Eta dugu adan baldakizue, Telebizakoa? Ez, oso herri politikoa, Zaldibikoa da, Goierrikoa da. Bea, eta badakizu bezala, aktorea da. Oso ona gaine, eta gukin izango dugu aurrene. Eta, biskinetan, zein da hau? Hau baina hau zein antxon, esan dezien? Bueno, hemen daukagu Jule. Behin galdetu ziaten, eta hau ez da broma, Kontxako estropa ikusten egin itzalak, izumat giratu zan, eta behiratu zian hola, eta izein aiz, oirea naia. Da esan nion, ni, eta ez, bestia aiz, eta, Naizune, izango naiz. Eta hanka luze hori, luzea dana. Baingoan bai. Ara, abize berdina dakaten. Zer diak, nahiak, ez da? Bueno. Oida, askotan esaten dugu. Oida, bilak, esatarik dia, irratin ere lan egiten dutelako, goizean, gaztea, irratian. Eta gero, arratsaldez, edo gauez, ikusten ditugu gure katxan. Horregatik ezautzen duzue batez ere, zauten dituzue. Bueno, gaur ingo ditugu hainbat, ingoizkilo hainbat galdera, eta gero, tarte batzuk aprobetxatuko ditugu zuek ere, galderari bali badukazue, behiteko. Hasi ginen, egia da, lehenko urteko iraien hasi ginen gure kaxa egiten, eta orduan nik uste inorrek ezekila zertzen gure kaxa. Ez ikusteek, baina iken genunok ere ezkenekila zertzen gure kaxa, ze hasi ginen esperimentu raro moduko bat iken, eta hasiran esperimentua gaina ze xamarra izan zen, baina poliki ikusita jendeari ze gustatzen zitzaion eta zer funtzionatzen zuen hartu genuen bide bat, nik uste tekla egokiakin asmatu genula, eta formato txukun xamar batekin asmatu genula, eta arekin jarraitzen dugu guain arte, bigarren demoraldia ere oso ondo hasi dugu, eta batez ere, egia da, telebistan garrantzitsua dela emaitzei bidatzea, ez da, lehia ikuste audientziak eta jendeak ikusten dula, ze jendeak ikusiko ez balu gure lanak eluke zentzurik eukiko, eta inezak ez hobeto edo okerrago, baina jendeari gustatzen ez bali mazaio eta jendeak ikusten ez bali madu, ez dakit zenbaterainoko zentzu daukan telebistako lanak. Orduan, ikusita jendeak, baina batez ere apreziatzen dulako egiten deuna, eta zentzu hortan, zemakitan ere arrakasta dukaula eta guri tokatzen zaigu makarra da, gure lanean disfrutatzen jarraitzea, ze guk oso pasatzen dugu. Ez da dena ona eta dena politia, baina egia da hori ikusten dana ez dago gezurrik. Gu juten geha gauero elkartzen geha gure asmoik onenakin, gaina oso jende interesantea etortzen da programara, eta guk batez ere horixe gaur egun ja oso lasai egiten deuna, ze, telebistako dauka, 5, 4, 3, kamarak bizteria eta baina gaur egun konsegitu dugu lasai egotea, lasai aitzea, eta batez ere egiten dugu parraso. Gehiegi askotan. Gehiegi baldago egitea parra. Bueno, gehiegi ez, baina, batzutan nik uste momentu honetan ja garela relajo puntu baten, ja, nervio falta horrek ematen gaitula flojera batea, segunda zegoen bidatu dan, lasaiago balimazare, gure arteko faio txiki gehiago ikuste diteu, bate matrabatzen bada, o beste batek estraputzitzen bada, ezin txorradekin, lehenko ez da gizia pasau zen, zuri uderaten hasitzen, ude eroizitzen zuen. Ez que hori da problema, azten gehan parrez, eta inork ez dakit zeatik aigean parrez. Baina, egia da, par inoz horiek ere etxetik, zuk ikusten norbait esko jonatzen nahi dela, eta disgustoik ez dizu ematen. Nik esperoet, etxetik gaizki ez ulertzea. Baina egia da askotan gertatzen zaigula, barruko umore, ondie daukeu, hiruogia asko ez dautzen gerelako, eta askotan parre gure hortik, eta ni hortan oso txolinen ez denean. Parre errexekoa nahiz, ez dinteta. Muga badaukala horrek. Gure arteko txiste batekin ezin duzu
tirata 5 minutu zuluzatuz, etxekok ere egin behar dira horren parte, baina, hoxe, minutu bat parrez bazerkio. Malkoka ikusiete, anaie kanka sartu bolako, baina malkoka, parrez. Segi behar da ezin. Nere debilidadea da, Antxon. Nean nahianik asko maitet, baina ez dakizu egiten. Hau ez dakit zematean joan gaiztakeria, baina ze grazia hileien Antxon sufritzen ikusten. Oida, Sufritzen komila arten, sufritzen. Mutila apuro baten da honen, hankasartu honen edo zerbait gaizki esan honen, edo ez dakinen ze esan, gaine ez du disimulatzen. Tieso gartzen, izerditan. Horrek parra gure asko eragiten dine. Eta behinetan gauza erra da. Bueno, urduritik honek, baina honek behintzat parra ingo, eta horrekin hankasartutare, oire kazuela sartuko dugu, barruan. Bai. Eta bueno, zuen roi ona izateaz gain, eta hori transmititzeaz gain zein, arrakastaren gakoak zein dira, zuek uste den zuen? Nik uste, kasu honetan oso garbi eduki duela zeinen gana zuzenduta zihon programa. Naiz eta gero, esparru hori pixkat zabaldudan, hasiera baten bazekiten gaztetxoentzako zela, eta bueno, pixkat hortan fokoa hor jarrita zeola. Egia da, bigarrengo temporada hortan zabaldu dela, eta ia jende helduguare harrapatu deula, baina hasiera baten gaztetxoentzako energia aldetik, publikoa ere oso gaztea da. Gero gonbidatuak egia da eta kuriosoa da klase guztitakok diela, eta hori da baita ere, ez alde daukeuna eta positiboa dana. Gaztetxoak balimadia ere, hemen ikusten dugu, ze harinetako jendea daukeun. Klase guztitako gonbidatuak eman dikeula eta beraiek ere ikasteko aukera izan dutela publikoak esan nahi dut. Orduan, ez dakit nik uste eta arrakasta, izan dela danan batura bat, eta puzlea pieza guztikin jakin izan dela. Kriston lantaldea dago, hemen oain guiru gode, baina lehen haitu beha konbentatzen. Produzioan, guionistak, hor sortze lanetan dauden buru guzti horiek, pentsatzen nahi dien buruak, alperrik ez dira hitzen, eta nik uste puzle hori induela. Guiruak izango, igual lan gutxina. Uri esanik, denbora guztien esatik ez zein behar deun. Gu jau esantzak, eta beste entzak eta... Idatzi ikeigu ez esan behar deun, zehozek gaizki esaten denunen belarritik ere, hoi hola ez, bai, momentuan zuzentzea, lan gutxinak gugingo dugu, orduan, arrakasta, beste... Baina, arrakasta eta aurpegiak zue jartzen dut, eta gauza, parra iten dut, nik ustet, euskeraz emerrala dena. Gauza txarrak edo, bai. Bai? Euskeraz? Bai, euskera normalizatuko bali madeu, eta nahi etzait gustatzen, baina batzuk ere ditzeute telezaborra hitzan. Eta nik uste errespetuz tratatu behar dela beste edozeinek egiten duen lana. Ze guk telezaborra ditzen dio, baina seguraski guretzako tamalez horrek gu baino askoz ere arrakasta gehiago dauka, eta hori da jende oso listoa eta oso azkarra eta oso langilea dolako. Orduan hori zaborra ditzeak nahi errespetu ematen dit. Baina euskeraz hori ere egin behar deu. Euskeraz ezin da meza santua bakarrik eman, nigan negoizetan. Orduan euskeraz egin behar da denetarik, harta denok eukiko genuke aukeratzeko aukera hori. Ze euskeraz bakarrik zuzena eta egokia eta igandeko meza santua egiten bali bazu, hori gustatzen etzaigun hoi rantxerak. Beste, hoi da, edo rantxerak, laruma hauetan oholtzan, beste erremediok ez daukau, castellanoz edo beste hizkuntza baten konsumitzea baino. Orduan euskeraz egin behar da dena. Gustatzen zaiguna eta gustatzen ez zaiguna ere bai, eta inbehar dugu ausartu eta atrebitu eta ganberrok izan baronia daua. Guk ikuste, guk konsumitzen ditugun gauzak ton hortako dira, estilo hortako dira, orduan zeatik ez dugu guk ere olako zerbaitik. Eta hortan gure oso alde duki dugu, hiruok ere euskera oso naturalite deula eta oso berezko tresna deula. Ze, bueno, ikasi litek, noskita ikasi beharra dago, baina egia askotan hor koska bat edo nabari dela, ez da? Zeinek erabiltzen du noixe. Berez eta natural, eta, bueno, hiruok ere euskaldunak, etxen beti euskeratzen izan dugu, eta gero hori gure lanera eramateare izan da oso gauza naturala. Atzo, pasazitzen gozat oso kuriosoa gaina grabaketan, Madrilgo nire lo batzuk etorri ziren, eta, karo, behaiek euskaraz etzekiten, eta behartu eta geunden gu, behaiekin, eta gure artean ere, erderaz da, nik kriston raro ikiziten. Zu erdera zentzutea nekin, zu nekin erdera zentzutea oso horraroa zan, oza, de repente beste julen bat zan. Porque además nos sale mucho acento. Bai. Eta harro gaude, ni oso harro nago nire euskal azentuaz, Baina nik, oza, de repente nahi agon zukin ez ditzein. Osea, raroa zan. Sí, no, pues aquí, eta esan nahi zitzen, Pasando la tarde. Itzein nahi lau nahi baino. Nahi geosango jatze euskeraz. Horren edo nozik euskarazko saio bat. Euskaldun berri batek, euskaldun zahar batek, baina egia da
oso gure aldekoa izan dela, euskara gure betiko eta ama hizkuntza izatea, eta hori ja modu naturaltasun hori ja badaukau. Gero horri gehitu hartezkio beste gauza batzuk, baina oinarrian gure arten itziteko zera tonu jostari, Bai, euskara horrekin eta Antxonen galtzerdi gorrikin ezerk ezin du fallatu. Ikusi? Ezerk ezin du Eta alkandorak. Fasio. Beste gakoetako bada, saioan jarri izan dizkiaten alkandoren kolorea. Alkandorak importazio. Ez dugu aipatuta, baina arte. Aipatik behar da baita, Erropa zer, aukeratu egiten duzu edo jarri dizute? Hori, askotan, batez ere galetu jaten nahi, Antxon, alkandora ize, nondik noa, eta nola, eta handa. Ez, gu atxaldeko, iruetan, irizteak Amerinora, eta horre goten da. Lehenengo programarako, hau, eta gero beste, hau, jantzi, eta... Suerte handia da hoi pentsatu beharriz izatea, Gu iristen gara Amerinora, eta ja pertsati zintziri daukau, hau jantzi beharrezu jazta. Oso guapo guten. Ia ez zer biten azkenien, ez du, Arpei egarri, eta kristona daukeun, erreix. Eta eba jarritako gura eran, da, hola. Nola sortu zenuen, nola izan zen pertsonai hau programan txertatzekoaren ideia eta gero pertsonaia bea sortzekoa? Hasiera baten, nik egon behar nun nire izen abizenakien programan kolaboratzaile gisa, eta nik izan nun, baietz, baina personaje batekin egotea gustatuko litzaitekela. Ni eroso gozaltitzen naiz beti. Nik beti izan, aktorea naiz eta... Oaine mozorrotu datorri nahizun, Ez diate utzi. Ziber, favorez, Eta aurkezle lanetan naiz, hain eroso sentitzen, nola etxeko mozorroi falta detelako igual, ez? Eta beti aktore lanetan nola etxu nahi zen, enaiz igual, enaiz atrebitzen aurkezle lanetan. Eta hori proposatu nuen esan, bale, ikusiko ber fikziozko pertsonaje bat nola sartuko genuken, nola txertatuko genuken hemen. Eta proposatu genuen, jakita programa gaztetxoentzako bideratuta zeola, tribu urbanoetako bat aukeratzea, ez? Kasu honetan gotikoa. Eta zizan zurinen eska gotikoa izan ez, ia adolescente gotiko bat baritz bezala. Eta pixkanaka egia da itxurare aldatzen jundala, funtsa berdine da, pertsonajen funtsa, baina sortzeko era izan zen, nik egia da beti nire ingurukoetatik aportazion bat hartzen dutela pertsonajek sortzeko. Baina ez dena denetik indet, txoni poligonera baneuken nire izpa bezalakoa zana. Hau da, kasu honetan, nik lehen guzu bat badet, baina urte gehiago dauzketa, ez da gotika. Baina okizon gaztaro oso gotiko bat, eta behartan inspiratu nintzen. Eta, abitu nintzen, zurine bea ere izena hortik ateratazion, ez? Hain beltza bea, hain beltza, black, izena zurine. Eta pixkanaka iken jundan personaje bat izan da. Nik uste programa bezala, hasi ginenen, probatzen jo nintzen, nondik zer funtzionatzen zuen, hasiera baten publikoan eseita duten nintzen, eta oain bigarrengo temporada nia maili gainean, behaiekin maien nao. Alde ona, bertan nahola beti, eta badakitela interbentzio bakoitzeko iluminatuta egon naizela, ze askotan anatzen neonen iluminazioa neuken, eta horrekin askotan. Alde txarra lotuta nahola zentzu askotan, gioi batekin, leku batea, eseita nahoia behaiekin maien, da beste formaltasun bat mantendu behar dut, aldeten neurrin noski. Bai. Zuk esan dut ez, emakumezkoak humorea egiten? Nola ba? Nik hau askotan entzun izan duet, ez, baina, gizonezkoekin grazioso galditzen da. Grazioso galditzen da, uzten ez bai guztue hor sartzen, noski grazioso galdituko dela, aukera bakarra izango delako gizonezkoen humorea. Nik uste azkenen humorea bea gizartearen isla garbi badala. Emakumezkoak gizarteak beti nahi gaitu txukun, dotore, formal, inoiz ez ganberro, baina hori ja da gizartearen oinarri batetik abituta. Eta orduan humorean gauza berdinak gertatzen da. Nahi askotan deitu diate atentzioa, hitz bat edo beste esateagatik, o era batera edo bestea konportatzeagatik, telebistan adibidez antzerkian ez, personaia sortuta daolako eta ensaio batzuen ondoren, hori atatzen dalako. Eta telebistan improvisaziotik asko dau, nire humorea oso ganberroa da, askotan oso humore beltza da. Saiatzen naiz, adibidez gure kaxan badakiz ze publiko klase daukeun, eta saiatzen naiz, benetan saiatzen izela kontrolatzen, ze nire humorea oaindik ganberroa da, oso humore... Kamerinoko batez ere, beste izuntzetan, baina, euskeraz bizi zehazte, zer da, zer suposatzen du horrek? Euskeraz bizitzea, zer da zuentzat euskarak parte hartuko dizue?
Bai, ez da? Bai, nahi kurioso egiten zaita, hau, ze askotan konstiente naiz halako galdera egindakon egoera, benetako egoera zein dan, ez? Zenetzako ez da, azken ez da aukera konstiente bat euskeraz bizitzea edo euskeraz aitzea edo euskeraz lan aitzea, da aukera natural bat gehiago. Kasi ez da aukera, o ala usten dut behintzet, bueno, natural ateatzen zaigun zerbait da. Baina holako galderekin kontuatzen naiz baietz benetan aukera badala eta norbean baitan daun zerbait dela, ez? Euskaraz bizitzea eta euskaraz lan egitea o aitzea. Eta konstiente izaten naizen puntu hortan badau momentu bat non bildurtzen naizena eta esatet, ostras, hau da gure herrian egoera eta hau da gure hizkuntzaren egoera. Baina beste puntu bat badao aldi beran esaten detena, ni igualen naizain konstiente, baina badao jende asko hor konstiente dana eta hortan lanen nahi dana eta horri bultza egiten nahi dana. Iruditzen zait adibidez Euskaraldiak kriston indarra hartu dula eta asko pozten naiz, espero ez duen jendea ikusi dut bertan sartuta, ez? Putzun sartuta eta guztita. Orduan, eman dinola baiteko poza indarra, esan ez, badao hor ze landua eta jendean erantzuna hor dao. Gero, jakin nahi nuke Euskaraldiatik kanpo zer gelditzen dan. Eta jada norbean kritika, ez? Nik Donostin askotan egiten duten utxegite bat da, eozein komertzioeta sartu, eta ikusten balien maet, atenditzen daunak egual euskaraz oso ondo ez, o itxuragatik askotan, eta lotxagarri da, baina nik egiten dut, euskaraz ez dola jakingo bezala eta presaka baliman abil, beti errexen askotan jo izan dut, erderaz. Hasi. Igual euskaraz hasi eta beak erderazko erantzuten bali bait, askotan konturatu naiz oso gutxi saiatu naizela euskarako harreman hori mantentzen. Orduan, azkenen da Euskaraldia noski eta horren barrun dau norbean konpromisoa eta norbeak hartzen duen erabaki hori esateko ez benga, pixkat esforzo gehiago behin behar dut. Presakan abil, bai, baina 3 segundu ez dijozte inoa eta saiatu behar dut horri eusten. Hoi da nik nire burukiko egiten duten irakurketa. Netzako euskara aukera naturala da, baina hanka askotan sartzen dut zentzu hortan. Orduan hortik aurrera, bakoitzak indezela bera hausnarketa. Eta beste realidea batzuk ere ezatu, guk ezatu dugu gurea, txekoa eta familiko eta inguruka eta guk erderaz eskolan ikasi genuen uski, baina gero txarangak infotzen hasi ginenen, da hola beste tolosa jende batekin da juntatzen hasi ginenen, orduan erabili genuen. Lehendabizikoz modu duzea baten. Claro, hori da gure realidadea, Euskaraldiak emateu aukera, realidade hori zurea dela ikusteko eta konparatzeko eta perspektiba bizkat emateko horri. Eta gero oso baliagarria izango da nik uste tensio batzuk eta baretzeko. Itzi berrek esan duen bezala sartu eta honei nola ingo nioke, tensio hori, tragotxar hori pasagarren, argi ikus da ella, bida. Nahi euskaraz diazu lasai, eta nik euskaraz lasai ingo dizut. Eta horti, ohitura horiek mantentzeko aukera gira, no? Gutzako erronka izango litzake erderaldian parte hartzea. Esate hue, 1100 erderaz bakarrik behar dezue, jode, hori zarri pila botako genuke, isilik egon ginak, Horregatik dituzte. Lehenko larri ginen, Madrileko. Bai. Sin duda, Julen, sin duda. Gaur telefono joi, eta hartu eta baita, hola, Julen, eta baita, te llamo de televisión española. Oizuz goto. Eta esan diot, momentu esan diot, guain, estoy en una reunión, te llamo luego. Eta nik denboa behar dut, eta pensatzeko, eta gero izien, eta ez, haidi ditzen nango herri txiki mouko bat, eta nahi be Donostia etorri, eta ni kalen topatuko baino bezala bako. Baina, nik erderaz izateko pensatu behar dut. Orduan, gutzako Euskaldia zer da? Eguneroko etxea da, ez da. Nik nire egunerokotasunen aste guztien ez dut inorrekin erderaz izaten, inorrekin ez. Adibidez, makillajekokin da, makillajekoketa euskeraz enteitzen due, baino nik bere egin ikede gazteleraz. Propio, praktikatzeko nik. Benetan, ez da broma. Bai. Makillajeko tartean etzako nire erderaldia. Ez erdoitzeko, bereekin, eta esan diet, esplikatu diet Euskaldia zerra, eta datorren astetik aurrea, euskera zeola eta hola, zeulertu dena egiten dute. Orduan, gutzako Euskaldia da, betiko egiten saiatzea. Gero egia, guk badoko gulardura txiki bat, eta personaje publiko gara, eta gure sare sozialetan, nik uste eredu izan behar duela, ejemplua behar duela. Eta orduan,